Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan Aralar Erdozain elkarrizketatuko dugu eta berak sortutako pilotakada aplikazioari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi, goazen gaurko efemeridetara. Gaurko egun batean, baina 1556an, Ignazio Loiolakoa hil zen. Gipuzkoako familia boteretsu batean jaioa, militar eta erlijioso hau, Gaztelako koroaren zerbitzura aritu zen 1521an Nafarrak altxa eta erresuma berreskuratzen saiatu zirenean. Iruñeko guduan bi hanketan larri zauritu zuten. Erregio ordena berria sortzeko abiapuntua izan zen gertakari hura, eta 1609ko uztailean Paulo Bosgarrena aita santuak beatifikatu zuen. Nafarroako mendialdean inkisizioa, sorgina ehiza areagotzen ari zenean. Gipuzkoako eta Bizkaiko santu zaindari nagusi izendatu zuen Erromako Eliza Katolikoak. Gaurko egun batean, baina 1909an, Bartzelanako istiluak amaitu ziren, aste tragikoaren azken egunetan. Espainiako gobernuak Marokora erreserbako militarrak bideratzeko egin zuen aginduaren aurka uztailaren 26an greba orokorra deitu eta langileen altxamendu bezala hasi zena. Gobernuak txikitu zuen. Erreserban zeuden gehienak langile familietako gizonak ziren. Gobernuak protestak gogor zapaldu zituen, 75 hildako eraginez. Aste tragikoa abuztuaren 2an amaitu zen, langileak lanera itzuli zirenean. Gaurko egun batean, baina 1958ko uztailaren 31an, 77 preso palestinarrek Satako espetxetik ihes egitea lortu zuten. 190 preso palestinarrek hartu zuten parte matxinadan. Kartzelaren kontrola hartzeko, guardia bat garaitu eta telefono linea eta elektrizitatea eten, ostean kartzelako ate nagusitik egin zuten ihes. Mohamed Othman, egipziarra izan zen Palestinako historiako espetxe ihes handienaren ideologoa. Guardiekin zein ihesaldia eragotzi nahi zuten beste presoekin borrokaldiak izan zituzten. Ihesean ziren 13 preso eta 2 guardia hil ziren. Gaurko egun batean, baina 1979an, nuklearren aurkako pankarta bat jartzen ari zen herritar bati tiro egin zion Usurbilen Guardia Zibilak. Lemoizko zentral nuklearren aurka antolatutako martxa herrietik igarotzen ari zela Patxi Añorga pankarta jartzera joan zen. Orduan kalez jantzitako 2 guardia zibilet atzetik jarraitu, tiro egin eta zauritu egin zuten. Martxa hura uztailaren 28an hasi zen, Baionatik abiatutako David Alvarez zutabea eta Tuteratik abiatutako Gladys del Estal zutabearekin. Mungian 2 zutabeak elkartuta Lemoizerako bidea egin zuten, eta bertan 30.000 lagunek egin zuten bat. Eta orain, ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain, ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak.
Bueno, egunon eta ongi etorri, Aralar, zer moduz? Egunon, ondo, hementxe. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi nizueke gonbidatzeagatik eta aukera izateagatik hemen egoteko. Ederki, lehenik eta behin nik eskatuko dizut, zure burua aurkezteko, nor dugu Aralar? Bueno, bai ni Aralar naiz, eta Faiakoa naiz, baina momentu honetan Logroñon bizi naiz. Ni ikasketak matematikan egin ditut, ni matematikaria naiz. Baina gaur egun irakaslea naiz, matematikako irakaslea Los Arcoseko eskola publikoan, Urantziko eskolako publikoan. Eta ere aplikazio baten sortzailea, ezta? Bai, hori da, horregatik etorri naiz gaur eguna. Ez da nire lanbidea, baina bai hobi bezala egiten duan zerbait. Bai lan egin izan dudala programatzaile bezala duela urte batzuk. Gaur egunen naiz hortan ari, baina bai gustoko dudala, oso gustoko dudala. Eta, hobi hortatik atera da orain publikatu berri den pilotaka da jokoa, eta hortaz hitz egiteko etorri naiz gaur hona. Hori da. Konta iguzu, zer da pilotaka da eta nola sortu zen proiektu hau? Pilotaka daren sorrerari joateko joan behar gara kasi pandemiaraino, ez? Ezen zehazki pandemian hasi, baina bai momentu hortan etxean gondela, ez? Denok gauden etxean itxita, ez? Ezin atera ezinik, eta ez geneukan gauza handirik egiteko. Orduan, uste dut proiektu kreatibo asko hasi zirela momentu hortan, eta nire aldetik ni etxean nengoen, eta esan duan bezala aurretik programatzaile bezala lan egin nuen. Momentu hortan ja nintzen programatzailea, baina pixkat faltan botatzen nuen, ez? Eta gogoak sartu zitzaizkidan pixka bat ikasteko bideojokoak programatzen, ez? Ni betian jokatu izan dut bideojokoetara, eta orduan saiatu nintzen pixka bat bi alderdi horiek batzen, ez? Nire bideojokoetako zaletasuna eta programatzeko zaletasuna. Eta hasi nintzen pixka ikasten, ez? Nola programatzen zen, ni banekin programatzen, baina beste gauzei buruz, bideojokei buruz ez nekien ezer, egia esan, momentu hortan. Eta hasi nintzen ikasten. Eta, momentu hortan enuen proiektu zehatz bat egin, baina pixkat ikasi nuen. Gero, egoera normalizatu zen, etxetik atera ginen eta pixkat alde batera utzi nuen. Baina gero, beranduago, berriro sartu zitzaidan nola pixkat kuriositatea mundu hori esploratzeko eta erabaki nuen proiektu zehatzago bat hastea eta horrela hasi zen pixkat pilotaka da, ez? Hasi zen pixka bat hobi bat bezala, gutxinaka egiten joan nintzen, ez? Nire denbora librean. Eta, motel joan zen, baina poliki-poliki aurreratu joan zen eta handitu joan zen. Eta azkenean, iritsia momentu bat, non ikusi nuen zer nahiko polita neukala, ez, eskuartean, eta agian publikatzeko aukera neukala, ez, eta produktua pixkat amaitu bat neukala eskuartean, ez. Eta nondik etorri zitzaizun euskal pilotan oinarritutako bideojoko bat sortzeko ideia? Momentu hortan, ez, esan dudan bezala, hasi nahi nuen proiektu zehatz bat egiten, eta ideia asko nituen, baina ideia asko eta desberdinak, ez, ez dakit, edozer gauza egin ezakeen, kirol joko bat egin dut, baina beste eremu batera joan ninteke, ez. Baina esan nuen, ni ez dut inoiz zeolako zerbait egin, naiz gai izango ez da superprodukzio bat egiteko,
baina zergatik ez egin zerbait hola hemengoa, ez? Zerbait lokala, zerbait ingurukoa, eta bentsatu nuen eskupilotako bideojoko bat oso proposa zela, ez? Uste dut dela kirol bat superpolita, ez? Daukaguna hemen, gure herrialdean, eta nahiko proposa bideojoko bat egiteko, ez? Eskupilota da nahiko dinamikoa, ez? Azkarra, tanto asko daude, jendeak asko disfrutatzen du, ez? Pilota bat ikusten, da esan, ez dago gauza handirik pilotaren inguruan, bideojokoaren munduan, eta irutiztean oso proposa, eta ere pozten ninduen egitea euskal kulturarekin zerikusia zuen zerbait, ez? Bai, euskal kulturarekin eta euskaraz, ez? Zergatik erabaki zenuen lehen momentutik euskaraz eskaintzea? Bueno, nik betianik oso maite dut euskara, ez? Eta nik Tafallako ikastolan ikasi dut, eta hor ikastolan beti transmititu izan digute euskararekiko maitasun hori eta erabili behar izate hori, ez? Zeren azkenean, nola esaten da, ez? Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ez dutelako ikasten baizik eta dakigunok ez dugulako erabiltzen, ez? Eta lema hori beti izan dugu nahiko buruan, ez? Nik uste dut Tafallako ikasleok. Eta ni saiatu izan naiz beti bizitzan egin izan ditudan proiektu guztietan, nola edo ala, ahal izan dudan moduan euskara sartzen, ez? Nik doktoretza bat egin nuen ere matematikan, eta doktoretza inglesez egin nuen, baina behintzat sarrera ere euskaraz egin nuen, eta beti saiatzen naiz euskara nola edo ala sartzen, ez? Eta bestalde ere, eskupilatako bideojoko bat pentsatzen nuen nola ez da egongo euskeraz, ez? Gainera ben jarrita hizkuntza ezberdinak sartzera, ez? Momentu honetan pilotoka da 4 hizkuntza ezberdinetan dago euskeraz, gazteleraz, inglesez eta frantsesez. Diela, nik dakizkidan 4 hizkuntzak. Eta, ben jarrita hizkuntza ezberdinak proposatzera, ez da zer kostatzen euskerare sartzea, ez? Ze sentitzen da norberak sortutako joko bat Play Storen argitaratuta ikustea? Alde batetik oso pozik, ez? Oso pozik eta harro, egin duan lana ikustea argitaratuta. Berez Play Storen argitaratzea ez da zaila, ez da oso zaila, edonork egin dezake aplikazio bat eta Play Storen argitaratu, orduan alde hortatik ere ez daukat hainbesteko meriturik ere. Baina, gero ere lortu dudala pilotakarekin nola baiteko arrakasta bat, ez? Esan dezaket, zeren deskarga pilo bat ditu jadanik, hilabete bat baino gutxiago daramagu eta momentu honetan ditu ia 25.000 deskarga uste dut. Orduan, alde hortatik oso pozik, ez? Eta holako proiektu bat egiten duzunean ere ez dakizu oso ondo ze espero, ez? Esatezu agian argitaratuko dut eta lortuko ditut egun deskarga eta erdiak izango dira lagunak eta familiarenak. Baina, beti haukazu hor pixkat esperantza nolabaiteko arrakasta lortzeko eta alde hortatik ni oso pozik nago lortu dugunarekin orain arte. Eta, hori, harro eta pozik, bai. Garapen prozesuari dagokionez, zenbat denbora eman duzu pilotakada garatzen? Zaila da esatea zenbat ordu sartu ditudan, ez? Esan dudan bezala da proiektu bat nire denbora librean garatu dudana. Orduan aspaldi hasi zen, kontatu dudan bezala pandemian modu batez hasi zen. Gero benetan beranduago. Baina, ia 4 urte pasatu ditut egiten, poliki-poliki. Eta 4 urte horietan eukitu denboraldiak non lan handia egin dudan. Ez dakit oso motibatuta negolako edo denbora libre asko neukalako momentu hortan ordu pila bat sartu ditudanak, egunero lanean jotake ordu asko.
baina eduki ditut ere denboraldiak non alde batera utzi dudan guztiz, ez? Ez dakit gogoratzen dut adibidez aurreko udan, tokatu zitzaidala ni irakaslea naiz eta oposaketetako epamai izatea, orduan gauza batekin eta bestearekin non denborarik pilotakadarari eskaintzeko eta agian hilabete pare bat egon nintzen joka ukitu gabe, orduan zaila da jakitea benetan zenbat ordu eskaini dizkiodan, baina bai egia da 4 urte egon naizela, poliki-poliki etxean, denbora izan dudanean garatzen, ez? Eta ze izan da proiektu osoan erronkarik handiena? Erronkarik handiena nik esango nuke multijokalaria egitea izan dela, bai. Hasi zen pixka bat jokalari baterako egin nuen garapen hasia batean, ez? Eta ja hori nahiko ondo funtzionatzen zuenean, lortu nuenan hori funtzionatzea nahiko ondo, jolin esan nuen, super ondo egongo litzateke jendeari eskaintzea aukera lagunekin jolasteko, ez? Edo inkluso ezagunekin jolasteko aukera eukitzea, ez? Eta, hortan sartu nintzen, hori kasi publikatzea arne egonean, hasi nintzen hori egiten. Hasiera batean nire idea zen publikatzea jokoa bakarrik jokalari batentzako, baina motibatu nintzen azkenengo momentuan eta hori egin nuen. Eta izan zen espero nuena, baina zailagoa egia esan, aurretik egon eginda olako zeozer, eta orduan okitu nituen zailtasun batzuk enitunak espero, ez? Zeren azkenean zuk egiten duzu jokalari baterako joko bat, eta modu batean aurkitzen dituzun zailtasunak dira esperagarriak, ez? Ez dakit, pilota dator, jokalari daukazu, jotzen diozu eta pilotak erreakzionatzen du, ez? Baina lehenengo aldiz, garatu nuen multijokalaria, probatu nuen eta ez zuen ezerk funtzionatzen. Ezerk ez zuen funtzionatzen, pilota zetorren, ez? Jokalarien atzetik jokalaria pasatzen zuen, gero jokalaria jotzen zion pilotari, pilotak bere aurran ez zegoenean, aurkitzen dituzu gauza batzuk ez dituzunak espero, ez? Azkenean, errealitatea desberdina da, ez? Zuk dituzu bi pertsona, bi ordenagailurekin edo bi mobilekin jolasten, biok partida berdinean, baina errealitateak desberdina dira, ez? Orduan, bi jokoak saiatu bat zara sinkronizatuta egoten, noski, ez? Baina aldi berean, onartu behar duzu, ez diela inoiz egongo ehuneko ehunean sinkronizatuta, ez? Bi errealitate ezberdinen dira, orduan, zuk garatu behar dituzu gauzak, pentsatuz, ez direla guztiz sinkronizatuak egon behar, baina ere gauzak funtzionatu behar dutela, ez? Orduan pixkat txip aldatu behar duzu, eta kostatu zait, pasaitut azkenengo asteak horrekin, zen publikatu nuen oraindik ez zuen oso ondo funtzionatzen. Publikatu nuenean, erabaki nuen, naiz eta guztiz amaituta ez egon, multijokalaria hala ere ateratzea, zeren uste dut jendeari gustatuko zitzaiola. Baina pasatu ditut azkenengo asteak horrekin, ez? Konpontzen, eta azkenengo bertsoa, sartu den azkenengo bertsoak, uste dut nahiko multijokalari egokia daukala eta gauzak nahiko ondo funtzionatzen dutela. Baina uste dut hori izango dela aurkitu den erronkarik handiena, bai. Unity plataforma erabili duzu, zergatik aukeratu zenuen tresna hori? Bueno, esan bezala, ni programatzailean nintzen, baina bideojokoen munduan ez negon lan eginda oraindik. Orduan hasi nintzen pixkat investigatzen, ez, aukera nituen bideojoko bat egiteko, ze programatu den. Eta, aurkitu nituen bi aukera nagusiak ziren Unity, alde batetik, eta Unreal Engine. Bi horiek dira erabiltzen dien aukera nagusiak bideojokak egiteko. Eta, Unreal Engine nahiko famatua da, joko handienak horrekin egiten dira, bideojokoen enpresa handiek hori erabiltzen dute. Baina, uste dut zailagoa dela Unreal Engineekin ere lan egitea. Denak edozer gauzak gehiago kostatzen du Unreal Engineen eginda, Unityn eginda baino. Orduan,
ba, ikusi nuen talde txikiek eta batez ere bakarkalan egin duten pertsonek ni bezala ba, gehiago aukeratzen dutela Unity. Orduan, bueno, ideia handirik eduki gabe ere, momentu hortan ba, Unity aukeratu nuen. Eta, bueno, ez nahi damutzen, oso ondo lan egin dut Unityrekin, uste dut oso tresna ona dela, gainera doan erabili daiteke. Bueno, doan hasi behintzat, gero irabazi handiak dituzunean, baina ordaindu behar duzu, baina bueno, ez da nire kasua momentuz. Orduan, bueno, ba, Unityk eskaini dena izan da, ba, bideojokoen munduan sartzea, errez, doan, eta, bueno, asko ikastea, ez? Ikasi dut pila bat bideojokoen garapenaren inguruan, eta bueno, pozik aukera horrekin, Unityrekin, bai, orokorrean. Aurretik, kode ezkutua ere sortu zenuen. Ze ikasi zenuen lehen esperientzia hartatik? Bai, ba, bueno, kode ezkutua egin nuenean, jadanik hasita nintzen pilotokadarekin. Orduan izan zen kode ezkutua, bueno, jaio zen formakuntza batean, ez? Nik egin nuen formakuntza bat App Inventorri buruz. App Inventor da, ba, mobileko aplikazioa garatzeko beste aplikazio bat. Orduan egin nuen formakuntza bat horri buruz. Eta hortik, ba, proiektu nahiko politatera zitzaidan ere, kode ezkutua. Orduan erabaki nuen pixka gehiago lantzea, behin formakuntza amaituta pixka gehiago landu nuen nire aldetik, eta erabaki nuen hori ere publikatzea. Zergatik erabaki nuen hori? Bueno, kode ezkutua da nahiko simplea, ez da joko nahiko simple bat, pilotakarekin konparatuta asko simpleagoa da, matematikari buruz, zenbakiekin joko txiki bat. Baina erabaki nuen argitaratzea zen, ja, momentu hortan ja baneukan buruan, ba, pilotokada agian momenturen batean argitaratuko nula, ez? Orduan, pixkat bidea ikasteko, ez? Ba, kode ezkutuak baimendu ninduen, ba, pixkat bide hori egitea, ez? Pilotakadaren aurretik bide hori egitea eta ikastea nola funtzionatzen zuen, zen azken finean, pues da, zen bide bat ez ezaguna niretzat, ez? Ba, egin behar den bidea garapenetik argitarapenera, ez? Badago bide bat ere eta lan bat hor egiteko, eta gauzak jakin behar dituzunak, ba, baimendu ninduen bide hori egitea, pixkat ikastea, eta gero pilotakada argitaratzeko momentu iritsi denean, pixkat lan hori eginda izatea eta ez ibiltzea pixkat begiak itxita, ez? Ze aurkituko du lehen aldiz pilotakadan jokatzen duen erabiltzaileak? Bueno, aurkituko du eskupilotako bideojoko bat, ez? Bueno, nik uste saiatu naiz behintzat, pilotakada pixkat irekia izatea edozein pertsonari, ez? Zaila da hori egitea, ez? Azken finean pertsona guztiak oso ezberdinak dira, badago jendea oso bideojokoen zalea dena, eta praktika handia daukana bideojokoekin jolasten, ez? Badago jendea ez duena inoiz bideojoko bat ahaztu, badago jendea eskupilotaren zalea dena, eskupilotaren hain zalea ez dena, orduan zaila da bideojoko bat mundu guztiarentzako egitea, baina bueno, pixka saiatu naiz, ez? Orduan edozein pertsona nik uste dut hartu dezakela, hortaz saiatu naiz behintzat, maila ezberdina daude, ez? Zailtasun maila ezberdinak, orduan bueno, zailtasun errexena aukeratzen duenak, nik uste dut bideojokoen zalea ez den pertsona batek hartu dezakela, zailtasun errexena hartu eta behintzat pixka gozatu dezakela, ez? Naiz eta ez izan oso trebea bideojokoekin, pixka bat sartu daitekela eta pixkat hasieratik gozatu, ez? Eta gero trebeagoak dien pertsonak edo ohituagoak daudenak bideojokoetan jolastea, aukera dute ere zailtasun handienak hartzeko eta horria pixkat lehia handiago aurkitzeko, ez? Orduan, bueno, hori, sartzen den edozein pertsona nik uste dut daukala aukera lehenengo momentutik disfrutatzeko jokoarekin. Eta, bueno, pilotan zaletuak direnak, baina bideojokoen eta ohituta ez daudenak ere nik uste dut aukera dutela disfrutatzeko, ez? Lehenengo momentutik. Nolakoa da partida baten dinamika? Bueno, partida bada eskupilotako partida bat bezala, ez? Hortan saiatu naiz, ez? Errealitateari
leial izatea, ez? Orduan, bueno, partida hasten da bi jokalarekin, ez? Ja pres partidua hasteko, bat lehenengoak sakea dauka, gorriak beti, eta urdinak jasotzen du sakea. Orduan, bueno, sakea daukanak besterik gabe botoiari ematen dio, partidua hasten da, korrika hasten da jokalaria eta sakeak egiten du eta besteak jaso egin behar du, ez? Orduan, hori da, besterik gabe elkartrukatzen dituzte kolpeak, kontrolak dituzu pilotak gorago, berago, ezkerrera eskuinera botatzeko, denborarekin ematen badiozu boteari indartsuago emango diozu, jokalariak denbora edukiko du kolpeak kargatzeko, ez? Azkenengo momentuan ematen badiozu, motelago emango dio, ez? Edo ahulago. Eta, bueno, hortan datza pixka bat, tantoak, 3 aukera desberdin eman ditut. Iruditzen zitean, 22 tanto agian luzegia egiten zela bideojoko baterako, baina, bueno, hala ere, aukera hori horrego martzen, ez? Orduan, erakin nuen 3 aukera ematea, 22 handiena, gero 8 txikiena, eta zerbait erdian sartu nuen, uste dut, momentu honetan 14 diela. Orduan, 3 aukera horiek, bakoitzak aukeratzeko nahi duen luzera, ez? Benetako partidu bat 22 tantora, edo denbora gutxi daukazu, 5-10 minututan amaitzeko 8 tanto bakarrik, eta horrekin nahikoa, ez? Lehen aipatu duzu, baina bakarka jokatzeaz gain, sare bidez ere joka daiteke. Ze aukera ematen du multijokalari moduak? Bueno, aukera ezberdinak ditu, ez? Oraingoz badaude uste dut 3 aukera desberdin multijokalarian jolasteko. Sartu nuen lehenengo gauza izan zen sare lokalean jokatzeko aukera, ez? Aukera hori da 2 pertsona daudenean konektatuta internet sare berdinean, ez? Adibidez, wifi berdinean, edo mobilarekin ere aukera dago sare bat eraikitzeko eta zure laguna konektatzeko sare hortara. Orduan, 2 pertsonak sare berdinean daudenean jolastu dezakete sare lokaleko partida bat, ez? Hori da sartu nuen lehenengo aukera, pixkat errexena zelako egiteko. Hor, nola azalduan lehen, bi partida daudela eta sinkronizatuta egon behar duena, sare lokalean, nola sare berdian zauden, sinkronizazioa ez da erabatekoa, baina ia. Orduan, hori zen modurik errexena. Baina, bueno, hortarako egon behar zara zure lagunarekin bata bestaren alboan, ez? Orduan, ditu bere mugak ere. Orduan, bigarren aukera sartu nuena izan zen lagunekin jokalasteko aukera, baina interneten bidez, ez? Kode baten bidez, pertsona batek partida bat sortzen du, partida horrek dauka kode bat, eta zuk daukazu aukera kode hori zure lagun batekin partekatzeko, adibidez WhatsAppen bidez edo zein sareren bidez, eta zure laguna jasotzen du eta kode horren bidez konektatzen da. Orduan, jolastu dezakezu lagun batekin, bakoitza bere etxean egonda edo bakoitza toki ezberdinetan egonda. Eta 3. aukera da ez ezagunekin jolasteko aukera, ez? Pentsatu nuen ere, aukera hori ondo dagoela eskaintzea, ez? Askotan jolastu nahi duzu eta ez duzu lagunik jolasten dutenak edo momentu hortan ez daude ere jolasteko prest edo okupatuta daude. Besterik gabe botoi batean klik egitea eta bikote bat bilatzea interneten edo zein pertsona izan da, zure egoera berdinean dagoena, ez? Jolastu nahi duena, baina momentu hortan ez daukana beste pertsonarik. Orduan besterik gabe botoiari ematen diozu eta jokoak bilatze dizu beste pertsona bat jolasteko. Orduan 3 aukera horiek daude. Oraingoz, eta etorkizunerako behintzat beste 4. aukera bat gustatuko litzaidak sartzea izango dela nola izan da kompetitiboa, ez? Izan dela beste pertsona ezagunekin jolasteko aukera, baina gainera sailkatzen zaituela mailaka, ez? Zu oso ona bazara, baiatzen zaitu beste pertsona bat ere oso ona dena, ez? Edo hasi berria bazara, baiatzen zaituna beste pertsona bat hasi berria dena ere, ez? Zer da gehien gustatzen zaizuna jokoaren atal guztien artean? Orokorrean joko guztia gustatzen zait, ez? Oso pozik nago
Oso pozik nago azkenengo emaitzarekin, ez? Orduan, zerekin geldituko nintzateke, arronago multijokalariaz, adibidez, gai izan naizelako hori eskaintzeko eta gaur egun ondo funtzionatzen duelako. Gero ere, ez dakit, jokalariekin nahiko pozik nago ere, dut nahiko bitxiak eta umore puntu batekin atea zaizkidala eta pozik nago ere horrekin, ez? Gero, bestalde ere frontoiak eta ere politak dira eta ez dakit zerekin gaituko nintzateke, orokorrean pozik nago atal guztiekin esango nuke. Ederki. Oraintxe aipatu dituzu, pilotariek izen eta itxura bereziak dituzte. Nondik sortu dira pertsonaia horiek? Bueno, ni poliki joan nintzen pilotaria garatzen, ez? Hasia batean bakarra zegoen, ez? Batekin hasi nintzen. Hasian zegoen aukera, bakarrik hori aukeratzeko eta bi pertsonek pilotari berdina zeukaten, ez zeukan izenik, ez ezer, zegoen hor irude eredua sortuta, pilotari batena eta jazta, ez zegoen ezer gehiago. Baina, gero pentsatu nuen, pixkat eduki gehiago sartzea sartu behar nuela, ez? Orduan, saiatu nintzen pilotari gehiago egiten, eta pixkat bakoitza bere berezitasuna edukitzen, ez? Orduan, alde batetik saiatu naiz itxura oso desberdina izatea pilotari bakoitzarena, ez? Berala ikusten da, ez? Bat oso handia da, eta oso indartsua bezala, ez? Beste bat oso txikia, oso azkarra, bat gaztea, bat zaharra, neskak, mutilak, saiatu naiz pixkat denetarik sartzen, ez? Pixkat gizartean dagoen dibertsitatea ere islatzen, ez? Buruan neukana ere zen ez egitea, ez dakit, joko bat non pilotariak dien profesionalak, ez? Denak profesionalak, denak sasoi betean, ez? Ez neukan buruan hori, neukan pixkat gehiago ambientea da, herri batean iritsi dira jaiak, ez? Eta pilota txapelketa bat dago jaientan eta mundu guztiak parte hartzen du, ez? Da jai herrikoi bat eta mundu guztiak parte hartzen du, ez? Eta jokalariak pixkat hori islatzen dute, ez? Nik uste. Orduan, hori saiatu naiz, ez? Bai itxura aldetik, oso desberdina diela eta oso bitxiak, eta bai ere ezaugarri aldetik, ez? Bakoitzak baditu bere ezaugarriak, 5 ezaugarri daude momentu honetan, azkartasuna, resistentzia, indarra, punteria, hori dena. Eta, bakoitzak bere ezaugarri desberdina ditu, orduan oso desberdina egiten da batekin edo bestearekin jolastea, ez? Orduan, uste duk eduki aldetik asko gehitzen duela hori, jokoari, ez? Zeren partida bakoitza desberdina da, ez? Partida bakoitza desberdina da, ikasi behar duzu jokalari bakoitzarekin jolasten eta jokalari bakoitzaren aurka jokatzen, ez? Ez da berdina baten aurka jokatzea edo bestearen aurka jokatzea. Eta, gero bestalde badago izenen asuntoa, ez? Izenak jokalari profesionalekin erlazionatuta daude, hori bai. Uste nahiko evidenteak direla, zeintzuk diren. Ez dut esango, zeintzuk diren erlazioak, baina utziko diet bideojokoaren jokalariei asmatzen, baina uste dut nahiko evidenteak direla. Ni hasiera batean izenei buruz ez neukan pentsatuta jokalari profesionalekin erlazionatzea, baina lagunekin hizketan eta jolasa probatzen eta hori, beraiek ideia hori eman zidaten, pixka bat jokalari profesionalekin erlazionatzea, pixkat izenak aldatzea. Eta ideia hori dut izan eta beraien laguntza eta eskertu behar diet ere, laguntza hori eman zidatelako eta nik uste azkenean ideia hori izan dela, ez? Jendeari ere gustatzen zaio pilotazaleak dienei, gustatzen zaio pixkat erlazio hori bilatzea jokalarietan, ez? Eta uste dut azkenean ideia hori izan dela, bai. Orduan nolabait benetako pilotarietan inspiratu zara? Inspiratu naiz izenetarako, esan dezagun, zeren gero itxuratu hori dena esango nuke ez, azkenean. Ez du nahi ere benetako jokalariek pentsatzea,
tokatu bazaie pilotari zahar bat eta bereak gazteak badira, bueno, ez dago itxura eta hori ez du zerikusirik benetako jokalariekin, baina, bueno, izenek bai. Bueno, humore puntua ez da. Bai, saiatu naiz pixkat humore puntua sartzen ere, ez? Saiatu naiz jokoa ere oso serio sartzen, ez? Pixkat, entretenigarria izatea eta hori, bueno, jokoa polita izatea, baina ez oso serioa ere, ez? Ederki. Pilotari bakoitzak baditu bere ezaugarriak, ze garrantzi dute estatistikek jokoan? Bueno, badukate garrantzia, azken finean, esan duana, ez? Ezaugarri ezberdinak dituzte, eta, bueno, horrek baimentzen du partida bakoitza desberdina izatea, ez? Eta zuk jokoaz ez aspertzea 2 edo 3 partidu jokatu ondoren. Orduan, badaude batzuk, agian azkarragoa direnak, beste batzuk indar handia dutenak, beste batzuk oso punteria ona dutenak, beste batzuk ez duten punteria ona eta katx asko egite dituzte. Bakoitzak bere abantaiak eta desabantaiak ditu, orduan ez dago nik uste bat oso ona denik eta beste bat oso txarra denik, baizik eta ikasi baduzu jokatzen bakoitzarekin. Eta, bueno, uste dut horrek gehitzen diola jokoari, ez? Orduan, zen pertsona bakoitzak hartu dezake jokalari bat, ondo ikasi horrekin jolasten, baina agian gero beste bat hartzen du eta ez daki oso ondo jolasten, orduan ikasi barra dauka, ez? Eta gero ere, pertsona bakoitzak aukeratu dezake hobeto doakion jokalaria, ez? Igual pertsona bat gehiago gustatzen zaio oso indartsua den batekin jokatzea, eta beste pertsona bat gehiago gustatzen zaio azkarragoa den jokalari batekin jolastea, ez? Ze aukera eskaintzen du pilotakadak euskal pilota ezagutzen ez duen norbaitentzat? Bueno, euskal pilota gustatzen bazaizu, nik uste, jadanik, gustatuko zaizula asko jokoa, baina naiz eta euskal pilotan zaleaz izan, nik uste dut jokoa oso entretenigarria dela edozein pertsonarentzat, ez? Azkenean, nik uste dut lortu dugula joko entretenigarri bat egitea, orduan, bideo-jokoetan zaletua bazara, eta beste jokoetan ibiltzera ohituta bazaude, bazakit, edozein kirol joko gustatzen bazaizkizu, nik uste dut azkenean gustatuko zaizula pilotaka da jokoa. Eta, bueno, bideo-jokoetan jolastera ohituta bazaude ere, nik pertsona hori ere animatzen ditut probatzea, zen nik uste dut polita dela, ez? Eta entretenigarria, dozein pertsonak hartu dezake eta partida laburrak 5-10 minututan jolasten dira, orduan ez da denbora asko behar ere. Eta aspertuta bazaude, 5-10 minutu eskaini eta nik uste dut disfrutatu dezakezula, Ederki. Uste duzu bideojoko batek gazteak pilotara hurbil ditzakela? Jolin, nik espero dut baietz, ez? Nik espero dut baietz. Azkenean, gaur egun gazteek gehiago jolasten dute bideojokoetara, ez? Pixkat gizarteak aldaketa bat jasan du alderdi hortan, nik uste dut, ni gaztean nintzenean, ibiltzen nintzela bideojokoetan, baina ez zen mundu guztia ibiltzen, ez? Baina, adibidez, ni gaur egun irakaslea naiz, eta itutan nago jende gazteen artean egotea, eta gaur egun ikusten dudala jende gazte guztiak ibiltzen direla, edo iaia gehienak ibiltzen direla. Orduan, alde hortatik, uste dut, agian beste modu batean pilotarekin zerikusia ez duten gazteek, aukera eduki dezaketela pixkat mundu hori ezagutzeko, eta agian, gero, agian zaletu daitezke ez, ere pilotara, praktikatzera, edo partidoak ikustera, edo pixkat mundu hortan sartzera, ez? Izan daitekela sarbidea modu batean, ezagutzeko, ez? Ze lotura egin nahi izan duzu teknologia modernoaren eta tradizioaren artean? Bueno, pixkat, esan duan bezala, ez? Saiatu naiz jokoa izatea eskupilota kirolari leiala, ez? Orduan saiatu naiz alde batetik hori, jokoaren dinamika izatea benetako benetako kirolaren dinamikaren antzekoa, eta gero ere pixka bat
euskal kulturaren inguruan, pixka bat jokoa ere, pixkat hori islatzea ere, ez? Hori euskaraz egin du jolasa, gero ere jokoaren tipografia ere da euskal tipografia tipikoa, ez? Euskal tipografia desberdina daude, baina, denak dira oso antzekoak, ez? Eta, hori saiatu naiz ere, pixkat estetika, ez? Izatea pixkat ere, euskal kulturaren inguruan, ez? Zenbateraino da garrantzitsua bideo-jokoak euskaraz ere egotea? Nik uste dut garrantzitsua dela, ez? Ez bakarrik bideo-jokoak, alderdi guztietan, ez? Azkenean, gaur egun gizartean, globalizazioarekin ere, baukagu, euskara da azkenean hizkuntza txiki bat, ez? Orduan, nik behintzat beti daukat buruan, da badagoela euskara galtzeko arriskua, ez? Orduan, uste dut sustatu egin behar dela, ez? Guk erabilien behar dugu eta garrantzitsua da, egoera normalizatu batera iristeko, zerbitzuak eta dena euskaraz egotea, ez? Eta alde hortatik ere, bideo-jokoak euskaraz egotea, ez? Zer nik gogoratzen naiz, gazteagoan nintzenean, eta lagunekin ibiltzen nintzenean bideo-jokoetan, ez zegoela iaia ezer euskaraz, orduan, bideo-jokoetaz hitz egiten genuenean, zaila egiten zen azkenean euskaraz hitz egitea, ez? Zeren zuk bideo-jokoa gazteleraz jolasten baduzu, gero izenak eta dena buruan gazteleraz dituzu, ez? Orduan, nahi baduzu euskaraz hitz egin bideo-jokoari buruz, azkenean hitzen erdiak gazteleraz dakizkizu, ez? Jokoaren hitz espezifikoak gazteleraz dakizkizu, orduan pixkat arrotza egiten da, ez? Orduan, alderdi hortatik jokoa euskaraz badago, uste dut abantaila bat dela, ez? Zemetzu bidaliko zenieke euskaraz sortu nahi duten bertze garatzaileei? Behin sartuta bazaude bideo-joko bat egiten, animatu daitezela euskara hizkuntza bezala sartzera, ez? Zen, daukabe lan bat atzean, ez? Beste hizkuntza bat sartzea jokoan, baina uste dut gaur egun joko bat egiten duzunean azkenean nahiko normala dela, nahiko estandarra dela, hainbat hizkuntza eskaintzea, ez? Sartu baituzu, ez dakit, hemengo bazara gaztelera sartu behar duzu, baina gero agian nahi baduzu publiko handiago batea iritsi, ere inglesa sartu behar duzu, ez? Sortzuk nahi baduzu pixkat internazionalki zure jokoa jolastea, inglesa sartu behar duzu, eta behin sartuta, bi edo hiru hizkuntza sartzera, animatu daitezela ere euskara sartzera, ez da hainbeste kostatzen, eta uste dut oso ondo dagoela, ez? Bideo-jokoak euskaraz egotea. Etorkizunari begira, jokoa beta fasean dago oraindik, eta ze hobekuntza etorriko dira datozen hilabeteetan? Buruan ideia asko ditut, baina daukadan zailtasun handiena da denbora aldetik. Azkenean ni irakaslea naiz, orduan hori da nire lanbidea, eta hori da nire, nik ez dut alde batera dutziko irakaskuntza garapen honetarako, hori arke daukat. Baina orduan, nire denbora librean egiten duala, asko disfrutatzen dut, bideo-joko garatzen, eta ideia asko ditut, baina, klaro, asko kostatzen zait ideia horiek aurrera eramatea, ez? Orduan, momentu enten ditudan ideiak, dira, 3 batez ere, esango nuke. Esan dudana, ez, multijokalariaren barnean, sartzea aukera jolasteko, partia jolasteko, zure maila berdina duten pertsonekin, ez? Gero baita ere iOS-erako sartzea jolasa, ez, iPhone-etarako. Jende asko eskatu diogu sare sozialetan, orduan, hori da orain momentu honetan garatzen ari naizen proiektua, ez, bideo-jokoa moldatzea iPhone-etan ere funtzionatzeko. Eta gero, hirugarren
hirugarren gauza bat eskatu digutena eta egitea gustatuko litzaidakena da aukera izatea zure jokalari propioa diseinatzeko, ez? Aukera, bai itxura aldetik eta bai ezaugarrien aldetik, ez? Hastea hasi berria den jokalari batekin, ez? Ezaugarri osonak ez dituen batekin, zuk itxura fisikoa pixka bat zure gustora aldatzea, eta partiduak jolasten zoazen heinean aukera edukitzea jokalaria hobea egiteko, ez? Hobetzeko, eta azkenean lortzea jokalari oso ona den bat edukitzeko aukera, ez? Frontoi pilotari edo modalitate berriak gehitzeko asmorik, balduzu? Bai, noski baietz, baina beti ere hori denboraldetik zaila da azkenean, baina bai gustatuko litzaidake, bai noski baietz. Adibidez asko gustatuko litzaidake lau terdia sartzea, ez? Momentu honetan ez dago, eta bada eskupilotako kirolean dagoen modalitate oso famatu bat, oso jokatua ere, eta momentu honetan jokoan ez dagoenez gustatuko litzaidake sartzea. Gero frontoi desberdinak, ez? Jokalari berriak, alde horretatik ere pixkat harritu ginduen, baina dauzkagu jokalari asko Mexikokoak. Banekien eskupilota ez dela mugatzen hemen Euskal Herrira, ez? Badakit baita ere Errioxan jokatzen dela asko, badakit ere Valentzian jokatzen dela, banekien estatu batuetan eta Amerikako beste herrialde batzuetan jokatzen dela, baina harritu ninduen lehenengo momentutik zenbat jokalari eduki ditugun Mexikotik, eta sare sozialetatik eskatu dizkigute sartzea, azkenean nik sartu nituen jokalariak denak hemengoak ziren, baina eskatu digute sartzea hango jokalarien bat, ez? Orduan gustatuko litzaidake, noski bere jantzat ere pixkat eduki pixkat sartzea eta jokalari mexikarren bat sartzea edo. Eta hemengo gehiago sartzea ere, ez? Baina, atzean lana dago hori egiteko eta, aldudan heinean egingo dut eta, baina, poliki azkenean. Sare sozialak aipatu dituzu eta bertatik iritziak ere jasotzen dituzue. Zer da gehien erraten dizuetena? Sare sozialetan, nik ez ditu sare sozialak eramaten, zeren hasi nintzen pixkat, baina azken finean garapenak daukadan denbora guztia eskaini behar diot. Orduan, sare sozialak batez ere Valentinak laguntzen dit, nire bikoteak. Eta, eskerrak berak hartu duelako bere gain ere lan karga hori, zeren bestela nintzatek iritsiko idena egiteko. Baina, sare sozialetik feedback asko eman digute, eta eskertzen da ere, ez? Zen azken finean zuk egite duzu jokoa, zu jolasten duzu, familia eta lagunei esaten diezu probatzeko, eta bereak ere feedbacka ematen dizute, baina ez da berdina zure lagunek probatzea edo 20.000 ez ezagunek probatzea jokoa, ez? Orduan, feedback asko eman digute eta saiatzen gara entzuten. Oso kritika oso ona izan da, jendearena, oso pozik gaude alde hortatik, oso ondo hartu da jokoa, jendearen artean. Orduan alde hortatik oso pozik, eta esan ditudan hiru etorkizunerako garapen horiek ere jendeak proposatuko gauzak dira. Batez ere iPhone-erako, ez, ateratzeko, hori jende asko eskatu du saretatik, eta gustatuko litzaiguke egitea. Baina hori, orokorrean saretatik oso kritika onak eta feedback ona eman digute ere, oso pozik alde hortatik sortu den komunitatearekin, bai. Zer da gehien harrotzen zaituena pilotakadaren inguruan? Orokorrean harronago ez, egin dudan lan guztia ikusteaz jadanik argitaratuta, ez, bide luzea da eta horrek bakarria harrotzen nago, ez? Eta gero, ez dakit, lortu izan dudala joko polit bat, uste dut mundu guztietarako, euskal kultura islatzen duena, eta hori, orokorrean pozik emaitzarekin, ez? Eta bukatzeko, ze gonbidapen egingo zenieke oraindik pilotakada probatu ez duten ikusentzulei? Animatzeko, oso esan duan bezala, uste dut joko polita gelditu dela, pixkat mundu guztiarentzako, bideojokoen zaletuentzako, eskupilotaren zaletuentzako,
zer ikusirik ez duen pertsonentzako ere uste dut gomendagarria dela, eta gainera doan deskargatu daiteke eta probatu, orduan animatzeko, probatzeko eta ikusteko ea gustatzen zaien, noski baiet. Ederki mila esker guri tartetxo hau eskaintzeagatik, eta ea aurrerago ikusiko ditugu aldaketak dauden. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik eta aukera edukitzeagatik hemen jokori buruz hitz egiteko. Eskerrik asko. Esker. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur hegoaldean ere beroak arintzera egingo du. Iparraldeko haizea ibiliko da denean. Eta zertzoa zakarra izango da Ebro ibarrean. Goizean zerua oso deitsu egongo da. Kantauri isurialdean batez ere. Eta tarteka zerimiria egingo du. Arratsaldean hogeitza pixka bat sartu daiteke. Temperatura maksimoak 24-25 gradu ingurukoak izango dira kostaldean. Eta 30 gradukoak lurraldearen hegoaldean. Bihar larunbatean, hodeiekin hasiko dugu eguna, baina eguerditik aurrera altxatzera egingo du. Egunaren lehen partean zerua oso deitsu egongo da, batez ere iparraldean eta txoko batzuetan euri langarra egin dezake. Eguerditik aurrera, ordea, ipar-ekialdeko haizearen laguntzaz, hodeiak desegiten joango dira, eta arratsaldean eguzkitsu geratuko da. Temperatura maksimoak antzekoak edo pitxin bat altuagoak izango dira. Honaino, gaurko saioa, espero dugu zuen gustukoa izatea, eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.